Galderri izan da. Baina, zergatik egin du hori? Min egin nahi zidan, eta egin dit. Akatu ingoet kabroi hori. Esan berri didate, eskolako ikasle batek eraso bat jasan duela. Ezabatu bideo hori! Gogorarazten dizuet, horrelako bideoak birbidaltzea ere delitua dela. Humilatua sentitzen naiz. Estora morramatit bera bereakin ateatzen. Ez da berearekin aterako zuk zeure bizitzarekin jarraitzen baduzu. Bisita bukazu. Ez dut inor ikusi nahi. Bartzelona joango naiz aste batzutako. Bartzelona ezagutzeko gogoa daukat. Kanpora hemendik. Klub honetan ez zara ongi etorria. Berak bazekien grabatzen ari nintzela. Bere hitzan eran kontra izango litzatek. Zindagit nik ez nuela bidali bideo. Mugikorra lapurtu zidaten. Zer? Eta badakit norden erruduma. Jon? Ireki kutxa. Ez dute zer irekiko. Ireki kutxa! Ondo da! Zindagit egia dela. Nire dirua baldin badaukazu. Ara natkatuta nago. Tiporrek nire lagunari eraso egin dio. Jo izan balu bezala eta zu biktimari leporatzen dio zorrua. Zenekien grabatu egin nindula. Sentitzen dut. Eta gehiago sentituko duzu. Ez dakizu ondo.